Arratsaldero Bilboko Aste Nagusian Gaz plazan gaztetxoenak eta familia giroan antzerkiaz gozatzeko aukera izaten dute. Gaurkoan Txoborro Magoaren hitzordua izan da eta gurean dugu emanaldia bukatu berri. Nola joan da? Ondo, nahiko ondo, bai. Bueno, plaza garrantzitsua izaten da Gaz plaza hau? Bai, gainera izugarri jende egon da eta primeran, bai. Eta gaurkoan zer eskaini duzu? Eskaini dut ikuskizun pixkat arraroa, ez? Lekua hain handia den ez da, zerbait aldatu egin behar izan dut, baina oso... Magia helduentzako edo gaztetxoentzako diferentea da, ezberdina da? Ez magia ez da, ezberdina da presentazioa. Beraz, berdina egin daiteke segun eta nola kontatzen duzu? Hori da ideia, bai. Helduentzat lenguaje bat erabiltzen dut, eta aurrentzat beste lenguaje ezberdin bat. Ezin dezakezu aur bati, ez dakit zer esan, baina, bueno... Gauza gehiago azaldu behar dira, hizkuntza zaindu behar. Ezberdina, bai. Gaurkoan ere ikusi dugu, gaztetxoak ere parte hartu ahal izan dutela, ez? Olako ekitaldietan uste duzu parte hartzea zuzenean ekitaldean ondo dagoela? Bai, primeran. Oso garrantzitsua da nire ustez, aurrekin kultura txikitatik lantzea. Eta beraiek ohitutzea, kultura ikustea edo ikuskizunak ikustea, dinamika guztia ulertzeko eta divertigarria dela jakiteko txikitatik. Magia ulertu daiteke edo sinestu egin behar da? Ze nolako galdera. Magia disfrutatu egin behar da. Guztiok dakigu trampa dagoela, baina zertarako... Gaur guztia dakigu. Dakigu nola doar informatika, nola dan guztia. Zertarako jakin, ez? Hobeto da, ez? Gozatzea eta mundu magiko hortan sartzea. Bai. Eta gainera, jakiten baldin baduzu nola egiten dugun, guztia galtzen da, baina da pasada bat. Esplikatzen diozu norbaiti nola egiten dugun gauzak, eta esaten du, baina txorrada da. Galtzen da, guztia galtzen da. Beraz, hobeto ez jakitea. Magoak entrenatu egiten duzue edo ensaiatu? Asko ensaiatzen dugu. Asko. Bizitza normal bat izateko gehiegi ensaiatzen dugu. Bai. Esan animali bat, nahi duzun animalia. Esan animali bat. Pingüino. Zein? Pingüino. Pingüino, esan euskeraz pingüino. Pingüino euskeraz esaten da txakurra. Txakurra zuretzat. Txalo bero bat beraren txat. Mila esker laguntza. Eta nolako magia gustatzen zaizu zuri? Kartekin, beste magia mota asko daudelako, ez? Niri asko gustatzen zait hurbileko magia, hori da nire... Baina ez da erraza egitea, klaro. Hurbileko magia ikusten dute gehienez 5-10 pertsona. Hemen etortzen zara eta topatzen zara 300 edo 400 pertsonekin ezinezkoa da. Baina beno, biak gustatzen zaizkit. Ez gara ezagutzen, ezinezkoa danik zure izena jakitea. Mesedez, esan ozenki hemen mikro honetatik, eta esan egia, zer idatzi dudan hemen. Bai? Txalo bera bat beraren txat. Elurra. Baina da elurraren ilusioa. Elurra. Elur asko. Elurra.
elurraren ilusioa.